ur azpian zaudenean, egon daitekune bat non arnasa faltatzen zaizu, ez? Eta oxigena faltatzen zaizu. Baina badakizu hor goian, gora iritsita, oxigeno hori berriro berreskuratuko duzula eta momentu horretan sortu zaizun angustia hori bukatu dugu gara. Baina kartzelan, ur azpian zaude eta badakizu hor goian oxigeno okuko duzula. Baina kartzelak ez dizu lagunduko horra gora iristen. Ez dago laguntzarik. Ordan, hori preso gaixoak badaki. Ordan, beldura areagotu egiten du. Eguna joan eta eguna torri, preso horrek ikusten du bizitza badoak iola, ze eman diote pronostikoa, baina espetxean jarraitzen du. Eta, bueno, azkenean konturatzen zara, ba, fraude bat dela, ez? Oso ariketa matematiko simple bat bilakatzen da, ez? Eta da, bueno, kondena denbora bat dauka eta zenbat bizitza denbora geratzen zaio eta hor kenketa antzeko bat egin nahi da. Duintasunarekin talka egiten du eta medikuen etikarekin ere bai. Eta ezintasuna batez ere bere aurpegian ikustea eske ezin dut gehiago atera hemendik. Ez gara jabetzen zen oraino arte izan daitekeen jasanezina preso gaixo dagoen batentzat datozen 5 minutua. 5 minutua, ez nago hitz egiten urteetaz. 5 minutua. Kartzelak nola sendatuko zaitu, berak gaixotzen baldin bazaitu, ez? Espetxean asistentzia utopia da. Azkenean bizitzak entzai dizute, anaia jun egin da eta... Anaiakin batera gure bizitzako parte bat jun da.